Arratsaldeon, gaur irailaren 27a astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Gobernuak gaur aurkeztuko ditu pertsona migratzaileentzako harrera planaren eta kulturarteko bizikidetza estrategiaren zirriborroak. 200 pertsona baino gehiago parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendi martxan. Iratxeko monasterioaren eta Garzia Ximenez kalek eta Tafalla Zehar kaleak bizikletarako, estalitako eta zaintzapeko aparkalekuak izanen dituzten. Gobernuak NICDOren bidezko ekitaldien antolaketaren bitartez Nafarroarentzat balioa sortzearen alde egin du. Olo kontseilariak Ezkabatik 1918ko maiatzan ies egindako Emiliano Miguel Portugalen gorpuzkinak eman dizkie bere senideei. Maixabel filmaren emanaldia kartzelan ikusteko aukera izan dute 80 presoek. Iñaki Perurena kanpo ekintzak 2021an Nafarroko etxe eta etxeekin antolatzen duen ekitaldiko protagonista. Udazken honetan antzerkia aroak 4 antzeslan aurkeztuko ditu gazte eta helduentzat eta harreman sentimentalak nortasuna eta adin krisia izanen dituzte izpide. Álvaro Matxinbarrenak erakusketa proposatu du Ciudadelako bolborategirako formaren eta emozioaren zorroztasunari buruzko hausnarketa iluntasun giroan. Erakusketa ostiralean zabalduko da eta urriaren 31 arte bisitatzen alko da. Gobernuak gaur aurkeztuko ditu pertsona migratzaileentzako harrera planaren eta kulturarekiko bizikidetza estrategiaren zirriborroak. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planerako egindako diagnostikoa ere ezagutaraziko da Iruñan egingo den jardunaldi batean. Nafarroko gobernuak migrazio politiketarako zuzendaritza nagusian den bidez, astelenean, pertsona migratzaileentzako harrera planaren eta kulturarteko bizikidetza estrategiaren zirriborroak jendaurrean aurkeztuko ditu. Jada bukatutako dokumentuak publiko egingo dira eta herritarrek ekarpenak egin ahal izango dituzte behin betiko testuak osatzeko. Aurkezpenerako Iruñan egingo da Pio 12ko Zibikan zentroan eta online ere jarraitzeko aukera izango da. Bertan ezagutzera eman da baita ere arrazakeriaren eta xenofobiaren aurka borrokatzeko planaren oinarri gisa. Azken hilabeteetan eta modu parte hartzailean egindako diagnostikoa. Ekitaldia Migrazio Politika eta Justizia Kontseilariz Eduardo Santosek irekiko du. Jardunaldian izango dira migratzaileentzako harrera planean eta kulturarteko bizikidetza estrategian lanean aritu diren taldetako arduradun nagusiak eta arrazakeriaren eta xenofobiaren aurka borrokatzeko plana egiten ari diren lan taldeko kideak. Koruñako unibertsitatekoak. 200 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendi martxan. Urbasandia Bizirik plataforma kaste arte honetan goizeko 11etan bildutako alegazio guztiak Espainiako gobernuak Nafarroak duen ordezkaritzan entregatuko dira. Berriztagarriak bai, baina horrela ez da plataformaren leloa. 200 pertsona baino gehiagok parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendi martxan. Poligono eolikoaren instalazioen zati bat dagoen mendiko eremuak bisitatu dira eta lurraldearen edertasuna eta ingurumen balio handia egiaztatu ahal izan da. Proiektuari buruzko alegazioak aurkeztu aurreko azken mendi martxa izan da. Urbasandia Bizirik plataforman oso pozik daude makroproiektu eoliko honen aurkako jarrera oso argia lortu delako inguru osoan, udalak, konzejoak, elkarteak eta bizilagunak. Asteartean, goizeko 11etan bildutako alegazio guztiak Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzan entregatuko dira Merindades plazan. Etortzera, gonbidatzen dituzte ozen eta argi entzun dezaten horrelako proiektuak ez direla onak ingurumenarentzat ez da beharrezko transizio energetikorako edo jendearentzat. Iratxeko monasterio eta Garzia Ximenez kaleek eta Tafalla Zehar kaleak bizikletarako, estalitako eta zaintzapeko aparkalekoak izango dituzte. Hirugune berri horiek martxan jarrita Iruñeko sare publikoak bizikletak aparkatzeko 9 aparkaleku izango ditu.
Iruñeko udalak bizikletak aparkatzeko beste hiru modulo estaliak eta bideozaintzadunak instalatuko ditu eta hirian dagoeneko martxan dauden seiri gehituko zaizkie. Modulo berriek 20 leku dituzte, lehenago hirian instalatutakoek dituzten 30 lekuen ordez. Eta diseinu optimizatuago dute, bide publikoan espazio gutxigo okupatzea ahalbidetzen duena. Kabina berri hoiek eskuratzeari esker egungo kokapenak berregituratuko dira. Horrela gaur egun autobus geltokiko sarreraren ondoan dagoen bizikletak aparkatzeko euskarria Iratxeko monasterioaren kalera aldatuko da. Eta Jango Asi Miranda kalean berriki eskuratu diren hoietako bat jarriko da. Beste biak Tafalla Zehar kalean eta García Ximénez kalean kokatuko dira. Hiriko hainbat puntutan bizikletarako aparkaleku seguruen eskaria aztertu ondoren Iruñako udaleko mugikortasun zerbitzuak erabaki du une honetan autobus geltokiaren ondoan dagoen azpiegitura Iratxeko monasterioaren eta Donibaneko ibarbidearen artean dagoen plazara eramatea. Misto izanen da, bizilagunendako 40 leku egonen dira eta txandakako 10 bizikletarako aparkaleku publikoen sarean erabiltzailendako. Autobus geltoki inguruko zerbitzua bi puntutan banatuko da eta hoietako bakoitzan eskuratuko modulo berrietako bat instalatuko da. Lehenengo erdibitzailean kokatuko da autobus geltokiaren parean, lorategi eremuko inpaktua murrizteko. Aparkalekoa lauzaren gainean jarriko da eta bizikletak erdibitzailera errasago sartzeko. Bizikletentzako pasabide bat jarriko da oinezkoen pasabidearen ondoren. Eremu horretan bigarren bizikletarako aparkalekoa beste puntu batean kokatuko da, García Ximénez kalean. Bien artean eskainiko dituzten 40 lekuak txandakakoak izanen dira. Autobus geltokitik gertu dagoenez, bermatuko da hiri arteko autobusez eta bizikletaz bidaia kombinatuak egin ahal izatea. Baina modulu horiek ez dira helburu horretarako bakarrik erabiliko. Iruñako erdigunera bizikletaz joatea erraistuko baitute nagusiki. Gobernuak Nikdoren bidezko ekitaldien antolaketaren bitartez, Nafarroarentzat balioa sortzearen alde egingo du. Gaur goizean Nikdo Sozietate Publikoaren plan zuzentzailea aurkeztu da kultura, kirola, aisialdi eta turismo sektoreetako agenteen aurrean. Nafarroa kultura, kirol eta aisialdiko azpiegituren enpresa publikoak Nikdo 2021-2024 plan zuzentzailea aurkeztu du. Plan horren xedean Nafarroarentzat balioa sortzea da, kulturaren, kirolaren, aisialdiaren eta bileren turismoaren sektoretan, azkundea eta garapena gidatuz eta sustatuz, ostalaritza, garraio eta estatuen sektorei lagunduz eta sinergia estrategikoak eta zeharkako ekintzak sortuz. Oio kontseilariak Ezkabatik 1928ko maiatzean ies egindako Emiliano Miguel Portugalen gorpuzkinak eman dizkie bere senideei. 21 urte zituen Larrasoainan hil zutenean Frantziara ies egitean. Ana Ollo, herritarrekiko harremanetarako kontseilaria izan da, Nafarroko Oroimenaren Institutuak 1928ko maiatzean, Ezkabatik ies egin zuen Emiliano Miguel Portugalen gorpuzkinak familikoei emateko ekitaldiaren buru. 21 urte zituen Larrasoainan Esteribarren hil zutenean Frantziara ies egitean. Emiliano 21 urteko gaztea jaiotzez Burgoseko Santibañez del Val herrikoa Dueñas herrian bizi zen. Ezkaba mendian kartzelaratutako eta ondotik erailako Gaztela Leoneko 85 presoetatik bat zen. Gogorazi, 1918ko maiatzaren 22an, 785 laguneko talde batek ies egiten saiatu zirela Ezkabatik, eta horietako 206 erail zituztela. Soilik hiru edo lau preso lortu zuten Frantzira iristea. Zehazki Emiliano 21 urterekin Larrasoainan Esteribarren hil egin zuten. Maisabel filmaren emanaldia kartzelan ikusteko aukera izan dute 80 presoek. Nafarroako gobernuak hiru proiektu antolatu ditu filmotekan Iziar Boiain eta Maisabel Lasaren presentziarekin eta preso daudenek sarrera izan dute. Maisabel filma Iruñako kartzelan erakusteko emanaldian 80 preso egon dira. Euskal Zinemaren Irizar saria jaso du Donosteko Zinemaldian. Maisabel Lasa, Juan Mari Jauregiren alargunaren eta Ibon Etxezarreta atentatua gauzatu zuen komandoko kidearen arteko topaketak jasotzen dituen Maisabel filma atzo eskaini zen goizeko 10etan, kartzelako presoei zuzendutako ekitaldi txian.
Filmaren proiektzioaren ondotik mai ingurua ospatu da honakoekin Itziar Bollain filmaren zuzendaria, Mai Xabel Lasa eta Eduardo Santos, Migrazio Politiketarako eta Justiziako Kontseilaria, zeinek Lasa eta Txezarretaren arteko bitartekari baten moduan parte hartu duten. Iñaki Perurena Kanpo Ekintzak 2021ean Nafarroako etxe eta etxeekin antolatzen duen ekitaldiko protagonista. Harri amaitasun historio antzezlana atzo estreinatu zen Madrilen. Ikuskizuna La Piedra, una historia de amor, harria maitasun historioa, herri kirolak, poesia eta hausnarketa nahazten dituen Iñaki Perunenaren proposamen eszenikoa da. Eta hori izango da, hain zuzen ere, Nafarroko zentro bat duten Espainiako hirietan egingo den biraren erakargarritasun nagusia. Zeinak herritarrekiko harremanetarako departamentuak sustatzen du, kanpo harremanetarako zuzendaritza nagusiaren bidez. 2021ko irailetik 2022ko martxora arte Iñaki Perurenak zeharkatuko ditu zentro nafar batekin kontatzen duten Espainiako hiriak. Madrid, Burgos, Zaragoza, Bilbo, Barcelona, Santander, Valentzia, Logroño, Barakaldo, Gasteiz eta Valladolid. Zentro hauek Nafarroaren berezko balioak eta elementuak barreiatzen dituztenak foru erkidegoan herri kirolek dituzten sustraiak irudikatzera datorren ikuskizunerako egoitzak izango dira. Iñaki Perurenak Leitzako Nafarrak inoizko harri jasotzaile hoberena konsideratzen denak ekitaldira etorri zirenen aurrean ikusarazi zuen bere bersio polifazetikoena, bere kirol arloko bertutea interpretazioan, poesian eta berso zaletasunean eginiko sartu irtenekin kombinatzen. Udazken honetan antzerkiaroak lau antzezlan aurkeztuko ditu gazte eta helduentzat eta harreman sentimentalak nortasuna eta din krisiak izanen dituzte izpide. Emanaldiak Nafarroako antzerki eskolan izanen dira asteazkenetan, irailaren 29an, urriaren 20an eta azaroaren 10an eta 24an. Udazken honetan antzerki aroaren beste edizio bat iritsiko da eta lau antzeslan eskainiko ditu zeinek izpide izanen baituzte bikote harreman mota ezberdinak. Harreman personalak nortasuna eta persona batzuk adin jakin batera iristean pairatzen duten krisia. Gazte eta helduei zuzendutako antzerki ziklo hau Iruñako udalak antolatu du Nafarroko antzerki eskolarekin eta Nafarroko gobernuarekin elkarlanean. Zikloa irailaren 29an asteazkenarekin hasiko da, Axut arte dramaren emanaldiarekin zeinek Amua taularatuko baitute eta urriaren 20an jarraituko du Kopaz Kopa obrarekin, Ados Teatroaren eskutik. Azaroaren 10an asteazkenarekin Andoni Mutiloaren txanda izanen da, Esnatu naiz obrarekin. Amaitzeko Miren Gaztañaga eta Eneko Sagardoi izanen dira Arriaga antzokiaren maitasunaren itxiera ekoizpenaren protagonistak azaroaren 24an zehazki. Emanaldi guztiak Nafarroko Antzerki Eskolan izanen dira, 7etan. Sarrerak Nafarroko Antzerki Eskolaren webgunean edo txarteldegian eros daitezke 8 €. Edukiera eta osasun segurtasun neurriak unean uneko araudiarekin bat ezarriko dira. Antzerkiaroa udazken honetan hasiko da Amua obrarekin erran bezala non protagonistak bere gaztaroko bi maitale ohi konbidatzen baititu asteburu batean, hoietako bakar batek ere hiru izanen direla jakin gabe. Egoerak eta esklusibotasuna, erromantizismoa, egoa, jabetza, ohitura, kultura eta hezkuntza bestea beste alde batera uzteak asteburu bakar batez bada ere barne eztabaida handiak eraginen ditu. Antzezpenean, pensatu, esan eta egiten dutenaren arteko tarteak pertsonaiak biluztuko ditu eta azkenik, maitasunaren izenean noraino heldu daitezken galdetuko diote beren buruari. Maite Larburu, Manes Fuchs eta antzeslana zuzen duten Simon Fuchs dira Axut arte drama konpainaren obraren protagonistak. Zikloak aintzinera jarraituko du Ados Teatroaren Kopaz Kopa antzeslanarekin non aurtzaroko bi lagunek beren bizitzako laugarren hamarkadari aurre egitean baitiote, gaztaroa alde batera utzita. Bata lur jota dagoen dibortziatua, idazle frakasatua eta ardozalea ezkorpetoa da. Beste aktore zapuztua eta ezkonduko den limurtzaile petoa. Pertsonaiek biziarazteko agertokira igoko dira Ainhoa Hierbe, Asier Sota, Inara Ortega eta Inigo Aranbarri.
Garbi losada aritu da zuzendaritza lanetan. Ez natu naiz baserri batean jaio eta Londreseko klub batean show propia duen gazte baten historia da. Antzerki dantza eta musika uztartzen diren obrak bere oroitzapenak gogorazten ditu nortasunari, gizarremanei eta sexualitateari buruz hitz egiten duen bitartean. Amaitzeko Pascal Rambert eszena zuzendari frantsesaren Clouture de l'amour obraren euskarazko ikokitzapena taularatuko da. Maitasunaren itxiera obrak bikote baten elkarrizketa latza kontatzen du, hiltzen ari den maitasunaren indarkeria erakusten duen bakarrizketen elkartrukea. Beldurra eta askapena uztartzen dira urtean zehar izandako harremana amaitzeko orduan. Miren Gaztañaga eta Eneko Sagardoi dira protagonistak. Arriaga Antzokiaren ekoizpena da. Álvaro Matxinbarrenak Wild is the Wind erakusketa proposatu du Ciudadelako bolborategirako formaren eta emozioaren zorroztasunari buruzko hausnarketa iluntasun giroan. Erakusketa ostiralean zabalduko da eta urriaren 31ra arte bisitatzen ahalko da. Wild is the Wind da Álvaro Matxinbarrenak Ciudadelako bolborategian aurkeztuko den erakusketaren izenburua. Erakusketak formaren zorroztasuna eta emozioa landu eta ardaz ditu eta egileak azken urteetan egindako lan sorta biltzen du. Izan ere, Matxinbarrenaren erakusketa berriz ere Ciudadelan izanen da ikusgai, 2009ko erakusketatik 10 urte baino gehiago igaro ondoren. Jorge Urdanoz kultura eta berdintasun zuzendaria eta Álvaro Matxinbarrenak aurkeztu dute arratsaldean zabalduko den erakusketa. Ciudadelako bolborategian egonen da urriaren 31 arte. Erakusketa bere horretan bolborategia bisitatzean sortu zen, bertan egileak ikusi zuen argiztapen sistema aldatuta ohiko etzen beste gera bat lortzezakela. Forma kurbatua eta sabaiaren adrelu zoladura ikusi eta gozatu behar ziren horrela tonu egokia lortzeko. Soilik sabaia argiztatzeak eta fokuak alde batera uzteak obraren aldeko beste atmosfera bat sortu du. Iluntasun horrek erabateko lasaitasun giroa sortzen du. Ingera da lana da, ingera da solidoak izan zein ezen eta inguratzen duen espazio horretan atseden hartzen du, lo. DM materialaren gainean gama altuko akriliko egindako piezen gogortasuna luzaroan landu da, geruzak, lehorketak, lixatuak, tonuak eta abarren bidez. Dena egilaren hizkuntzaren parte da, egileak bere testuraren arazketa nabaritzen nahi baitu. Azkenean erakusketak errespetua helarazten du materialekiko, formarekiko, oinarrizko estetikarekiko, orekarekiko eta edertasunaren solemnitatearen zaletasunarekiko. Ingurumen lana izan nahi du, isila eta lagun ona izateko asmoa duena. Konplexutasuna gora bera. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.